Lehenengo pasartea, Ipuionak, Bizenta Mogel, Don Victor Munibe eta Arangurengori, Osasuna, Pakea eta Urte Luzeak. Nere zalduntxoa, hartu ditudan ezkero gogoak argitara emateko Ipuionen liburutxo bat, erabaki behar nuan nori bere eskintza egin. Buruari neke gogor eta gogaikarririk eman gabe nori asmatzen, zu izan behar zinan nik hartu behar nuena. Ipuiok atera nahi ditut gaztetxo eta nekazarientzat edo Bizkaian esan oidan bezala nekezaleentzat. Zure urte laburrak gaztetxoen artean ipintzen zaituzte. Nahi banu agertu zure handikitasuna jatorriz eta zure asaba jaunen argitasuna goi-goi ipini, erraz izango nuke aitatzeaz bakarrik Munibeak, Idiakezak, Ugarteak, Arantzibiak, Sasiolak, Arizagak, Arangurenak, Alabak eta honelako beste izen eder ezagutuak non nahi. Zure asaben artean arkituko nituke Loiolakoak ere, ta alkartzen eta odoltzen zerala lurreko lau alde eta zeruan ere ezagutua dan saninaziorekin. Hau hala da. Baina hitz alperrak dira honelakoak zuretzat. Nekazari baten semetxo bati egingo diozuzuk agur hain gozoa nola errege batenari. Ta oro bat da zurezat abarkadun mutiltxoa nola zapata bitxituz estalia. Badakit jatorriz bezala dakartzula nekazariei asko nahi izatea, ta arpegi gozatxua erakustea. Ezagutu zutenak izen honeko zure aitaita jaun Don Xavier Maria Munibe eta Idiakezko, ez daukate ahazturik bere lautasuna nekazari guztientzat. Nola ematen zioen eskua estu eta laztantasunez baserritarrai. Zenbat bere errenterok esan ohi zuten, ez tegu inor gure nagusiak baino agur gozoagorik egiten digunik. Bere atsegin guzia zan jakitea ondo bizi zirala bere errenteroak, ta gogoan zerabilen oen izerdiak diru guzieak baino gehiagora igoten zuela. Honegatik zuten hain maite, ta ezen gutxiago irabazi alde honetatik bere izen ona zabaltzeko, bere jakituria eta beste doai handietatik baino.